Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urriak 7 astelena bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Katirekin egongo gara hizketan, landa adimena izeneko kultura zikloa aurkeztera datorrena. Eta beste alde batetik, Andoni Oiokiegir izango dugu hemen platoan, bere bigarren diska aurkeztera datorrena, Alienatuta izenekoa. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1813an, Larrun edo Bidasoako gudua izan zen tropa frantses eta aliatu Espainiar eta Anglo-Portugaldarren artean. Urte batzuk geroago, 1944ean, Auschwitzeko 100 preso matxinatu ziren nazien aurka. Egun berean baina 2001ean, Bilboko mendiaren 82.674 metro karratu erosi zituen Pagasarri gunea elkarteak. Eta bukatzeko 2019 urtean Extinction Rebellion mugimenduak desobedientziaren eguna delitu zuen. Ikus dezagun aste honetarako agenda. Asteartean alde batetik liburu aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, Euskararen gogoetagunea bat liburuarena. Jon Sarasuak Euskararen gogoetagunea bat liburua eta biziberritze prozesua aurkeztuko du. Jon Bujandak gidatuko du solasaldia arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Beste alde batetik Mendillorri liburutegi publikoan 6:00 ipuin kontalaria egongo da euskeraz, Katagorrien ametsa izenekoa. Ipuin ordua eta gehiago ere Bentura Ruizekin, 4 urtetik aurrera. Ostegunean Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 7:00 Palestinari buruzko hitzaldia egongo da. Gazako zerrendan krisi humanitarioa. Palestina 76 urteko kolonialismoa. Hizlaria Txuri Oio izango da. Brigadetako partaidea Palestinan izandakoa 30 urtetik gorako esperientzia duena. Ostiralean Les Cuisinieresen kontzertua egongo da geltokin. Les Cuisinieres taldea bidegurutze batean sortzen da. New Orleans inguruko musika tradizio hildo diferenteak praktikatzeko asmoz. Bidean aurrera, dantza jauziak ere gehituko dira, gumbo horren lapikora. Doakoa da sarrera eta 8:30 hasiko da kontzertua. Larunbatean, Julia Fernandez Zabaleta pastorala egongo da Burguen plazan. Ikuskizuna Zaldiko Maldiko Kultur elkarteak ekoitzi du eta Iruñeko udalak sustatu. Mikel Tabernak idatzi zuen testua eta Ihintz Iriart da erregentea. Antzerkia, musika, kantua eta dantza uztartzen dituen euskarazko lana da. 20. mendearen lehen herenean euskal hizkuntza eta kultura sustatzeko giltzarri izan zen Julia Fernandez Zabaleta irakaslearen omenez. Burguen plazan taularatuko dute oraingoan 11:00. Sarrera doako da eta gonbidapenak kondestablen eskuratu daitezke. Igandean, Anbotoko Mari antzezlana egongo da Berako kulturetxean. Anbotoko Mari antzerkia, bideo animazioa, interakzioa eta musika biltzen dituen antzezlan multimedia da. Gari da protagonista, mutiko txoro bat. Lagunekin haserretu eta bakarrik abiatuko da Anbotora. Mariren haitzuloan sartu eta harri magiko bat aurkituko du. Harria bertan uzteko esaten dion ahotsari kasurik egin gabe lapurtu eta alde egingo du. Mari atzetik abiatuko zaio. Arratsaldeko 5:00 Berako kulturetxean. Ikusi dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, 5.000 adingabe baino gehiago Nafarroako osasun mentaleko sarera joan ziren 2023an. Hartazaleak 121,4 igo dira 5 urtean. Pandemia aurretik erregistratutakoak baino ia 1.000 gehiago dira. Argazki nagusian dozenaka atleta dabiltza Doneiakue bidearen zati batean. Auritz Burgete irteeran. Titularrean, errekorreko Rontzes Baiez Zubiria. Lujanbio eta Perez de Ziriza garaile jendeatzaren eta lokatzaren artean.
Erdiko berrian tumorek gora egin dute gazteen artean 1980etik. Hori koloreko berrietan, goikoan Brian Zaragoza selekziora itzuli da. Behekoan Peñak eta Zabaletak mastersa eskuratu dute. Eskuineko berrietan, batetik 21 urte eskatu dituzte 2008an Nafarroako Unibertsitatean atentatua egiteagatik. Bestetik senar emazte batzuk eta haien bi seme-alabak hil dira Sevillan izandako sute batean. Ezkerreko berrian Jose Abu Tarbusen hitzetan, Gazan egiten ari diren genozidioaren konplize dira Ameriketako Estatu Batuak. Diario de Navarraren titular nagusian, Belateko obrek kamioiz betetzen dute Donostiarako autobia. A15 errepideak N121A errepideko 1400 ibilgailu astunen herena xurgatzen du. Argazki nagusian, lasterketarako partaideak Erriberako hiriburuzko plaza berritik irten ondoren. Titularrean, minbiziaren aurka. Tuterak 5.000 pertsona baino gehiago bildu ditu martxa solidarioan. Erdiko berrian, Nordex Electrolysers hidrogeno berdea ekoizteko elektrolizagailuak 2025ean. Beheko berrietan, ezkerrekoan, Lizarrako Aramendia Arategiak Nafarroako txistorrarik onenaren saria jaso du. Eskuinekoan, berriz, Florentzio Rosellok hartzapezpiku palioa jaso du Iruñeko katedralean. Goiko berrietan, batetik, Peña Zabaleta masterrak Navarra Arenan. Bestetik, Anelako lasterketa solidarioa Zizurren. Azkenik, Brian Zaragoza Espainiako selekzioarekin. Gara egunkariaren titular nagusian, Ignacio Zubiri EHUko Ogasun Publikoko katedraduna denaren hitzetan, zergak igo behar dira kapitalaren errentak kargatuz. Argazki nagusian, Euskara aniztasuna eta herrigintza kilometroen izpiak. 3 ardatz nagusitan oinarritu zuten festa, Euskara, kulturartekotasuna, aniztasuna eta herrigintza. Lortutako etekin ekonomikoa herriko eragile guztiekin batera balio horien inguruko proiektu bateratu bat sustatzeko baliatuko dute. Ezkerreko berrian, Orban, Vox eta Bolsonaro Salviniren alde Open Arms auziaren epaiketan. Beheko berrietan alde batetik filosofiako katedraduna den Cristina Lafonten hitzetan, demokrazia barrutik desegiten ari da. Beste alde batetik, Israelek Beiruten eta Gazako zerrendaren iparraldean bonbardaketak areagotu ditu. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, antzerki aroa, asteazkenero euskarazko antzezlan bat. 4 obra izango dira guztira urriaren 16tik azaroaren 6ra bitartean. Nafarroko antzerki eskolan izango dira emanaldiok eta sarreren prezio orokorra 8 eurokoa da. Euskara ikasleentzat 5ekoa eta 4 saioetako bonua 20koa. Eskuineko berrietan, goikoan, bizikleta eta patineteen erabileraren gaineko kontrolak aste honetan Iruñean. Iruñeko udaltzaingoak txirrindulari eta patinete erabiltzaileen jarrerak kontrolatuko ditu urriaren 12ra arte. Helburua oinezkoen partetik kexa gehien eragiten duten jarrerak ekiditea izanen da. Bizikleta erabiltzaileak ordea haserre dira, errepidera joan da autoen artean ez dagoelako haien segurtasuna bermatzen. Behekoan berriz, Budimir puntu-puntuan. Golegile kroaziarraren sasoi bikaina erabakigarria izan da osasunak puntu bat urra dezan Getafen. Ezerezetik sorturiko gol baten bitartez, norgehiagoka Bordalasek markaturiko bidetik atera zuen. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Katirekin gaude, landa adimena zikloa aurkeztera datorrena. Kaixo, zer moduz? Oso ongi eta zuek egunon. Kaixo, oso ongi baita ere. Bueno, zertan datza ziklo berri hau? Bueno, proiektuaren izenburua azaltzen duen bezala, landa adimena lankidetzan aritzen diren eta irakasten duten lurraldeak, tokiko garapen agentziak edo taldeek garatu nahi izan dute hainbat herritan, 18 herritan hain zuzen ere, erderaz eta euskeraz, bertako jakinduria, bertako egileen obrak, bai literaturan baita ikus-entzunezko arloan ere,
ze aberastasuna dugun Nafarroan, eta, bueno, goitik bera ibiliko gara gure jakinduria propioa azaltzen. Eta ze herrietan ospatuko da hau? Begira, 18 herri dira, buruz, ez dakit, baina baditut hemen aurrean, horietako lautan egingo da euskeraz. Eta horiek izango dira Donezteben, Ultzaman, Urrotz Hirian eta Zugarramurdin. Besteetan erderaz garatuko da, eta horiek dira Arguedas, Berdintzana, Karkastillo, Eslaba, Fitero, Luzaide, Monteagudo, Olasti, Ribaforada, San Adrián, Ujue, Uterga eta Vilafranca. Ahaztu zait euskaraz egingo den bat, eta da Izaba herrian baita ere. Eta nork antolatzen ditu hauek? Nafarroa osoan zehar, tokiko ekintza taldeak daude, garapen agentziak dira, arduratzen dira tokiko garapenaz orokorrean, kulturari eta arteari dagokionez baita ere, eta horiek antolatzen dute Nafarroako gobernuko eta Europar Batasunaren diru laguntzaz. Bada proiektu handiago batean sartuta, eta kasu honetan kultura, irakurketa eta ikusentzunezko gaiarekin. Eta herrietako udalek nola parte hartu dute honetan edo nola lagundu dute? Bueno, tokiko ekintza taldeek kontratatu nauteni, baina beraiek egin dute nolabait esateko aukeraketa. Zein herrietan nahi duten proiektu hau garatzea, ezta? Erabaki dute irakurketa kluba dagoen edo ez dagoen arabera, populazio biztanleriaren arabera, zer sortu nahi duten herri horien arabera, non dagoen baita ere proiektatzeko eta egiteko aukera, liburutegiak, kultur agenteak eta kontuan hartuta, beraiek erabakitute. Segun bakoitzak bere zonaldea ulertuta eta ezagututa, non nahi duten eragitea, ezta? Eta ondoren, ni koordinatu dut beraiekin, bertako liburuzainekin, kultur koordinatzailekin, alkate edo zinegotziekin. Eta zeintzuk dira proiektu honen helburuak? Bueno, artea eta kultura, kasu hauetan literatura, liburuak eta ikusentzunezkoak erdialdean jarrita. Tokiko ekintza taldeek nahi dutena da gure bertako sorkuntzari ikusgarritasuna ematea, komunitate sentimendua indartzea, gure arteko lurralde, herri txikiak dira. Herri txikiak, batzuk badute agenda kulturala hilabetero eta beste batzuek ez dute, baina komunitate sentimendua eta herrietan bizitzearen sentimendu hau indartzea eta jakitea, zenbat aberastasun edo zenolako aberastasuna dagoen gure herrietan, txikietan edo handiagoetan. Baita ere, landa errealitateari buruzko errealitate horretaz hitz egin, hain zuzen ere aukeratutako liburuak eta ikusentzunezkoak tratatzen dutelako gure gaiak. Euskaraz, adibidez, eskaintza desberdina delako euskaraz edo erderaz, euskaraz eskainiko den horretan, Jon Abrilen lanak, 2 lanak aurkeztuko ditugu, Isildutako eskuak emakume langileak gerra ondoko Euskal Herrian, bertan bere liburuan eta bere dokumentalean neskatoak izenburua duena, zerbitzera, lan egitera, iparraldera, Frantziara joan zirenen emakumeen lana erdialdean jarri nahi du. Behintzat, jakin dezagun, emakumeek ere, gerra ondoko garai horietan, zer aportatu zuten edo non lan egin zuten, zer egin behar izan zuten. Eta kasu horretan, liburu eta dokumentala gai berberarekin eta idazle berberarekin. Erderaz, berriz, Blanca Eslaba Bidondo bere olerki liburuarekin joango gara, Paisajes del Agua, Irunberrikoa da, Blanca, olerkiak dira, Paisajes del Agua horretan herriak, paisaiak, etxeak, danpaidorreak, erdialdean berriz esango dut jartzen da, eta kasu horretan ikusentzunezkoa izango da Magi Barberren lana,
592 metros, maila kabekoa da, eta Itoizko urtegia eraiki ondoren, gure errealitatea, zenia goizkoa naiz, gure errealitatea nola garatzen den egunez egun. Eta okerrez banago bi lan hildo ezberdindu dira, ezta? Bai, alde batetik literatura, liburuak eta idatzitazko sorkuntza, eta bestea pelikulak edo ikusentzunezkoak. Eta, kontatu guztu pixka bat nola izan den sorkuntza prozesua. Bueno, kasu honetan, sorkuntza baino, izango nukenik aukeraketa prozesua dela, ezta? Aukeratu ninduten programa hau aurrera atera izateko, nik aztertu nuen nora joan behar nuen, zeintzuk ziren helburuak batez ere Nafarroa ezagutzea, idazle herrietako idazleek zer duten erakusteko, agian plataforma handiagoak ez dituzten horiek, eta nola nire helburutako bat izan zen Nafarroa gora bera trukatzea, ezta? Zer daukagun goian, zer daukagun behean, eta gure artean ezagutzea, eta herrietako liburuak eta ikusentzunezkoak ezagutzea. Blanca Eslaba Bidondo Irunberrikoa da, olerkigilea da, bere liburuak dira izugarri politak eta benetan herrietako maitasuna ez dakit nola esan, bere helburu nagusiena da herria, eta proiektu honen helburua baita ere herria da. Maili Barberren lana Itoizko urtegia baino, Itoizko urtegia eraiki ondoren zer gertatu den gure bizitzekin azaltzea eta erakustea da, eta aukeraketa hori egin nuen oso baliogarriak eta politak iruditzen zitzaizkidalako gure Nafarroan ezagutzeko. Jon Abrilen lana, emakumeen bizitza hauek, aportazio hauek eta esperientzia hauek oso garrantzitsuak zirela ezagutzea, eta, izugarrizko liburua eta dokumentala da, zalantzarik ez duen izan. Herri txikiak aukeratu nituen, idazle xumeak ez, baina herri txikietako idazleak eta egileak. Ze Maili Barberrek adibidez sariak izan du, Europan, eta bere lana oso famatua da. Herri txikietakoek ere gauza politak eta handiak egiten ditugula. Hori ze izan da helburua. Eta zergatik landa eremuan kulturako o kulturarekin erlazioa daukaten gauzak urriagoak direlagoko? Bueno, esango nuke tokiko ekintza taldeek badutela zer egin handiago bat, eta badela herrien bizitza astintzea. Badakigu toki guztietan bezala hiriak gero eta handiagoak direla, herriak gero eta txikiagoak, eta zenbait eremuetan populazio erronka oso latza dela, eta beraiek, tokiko ekintza taldeek, eta da Zedernaga Lur, Zona Media eta Eder, badutela bere helburu propioak, eta da herriak kulturaz betetzea. Eta ze jende motari bideratua dago, edo denetarik duzue? Bai, dudarik ez, herri txikiak dira, bere agente propioak dituzte esan dudan bezala liburuzainak, kulturrekintzaileak, zinegotziak kasu askotan, herri eta ondoko herrietara ere irekita dago. Hau da, irekita dago jende guztietari, jende guztiei, hortaz ez dago dudarik. Eta adibidez gazteak animatzeko zerbait pentsatu duzue? Bueno, aukeraketan pentsatua daude adin guztiak. Ze gaztek ere ezagutzea zer gertatu den bere amatxien bizitzarekin, ze aukeraketa eta zelan egin behar izan zituzten, oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Beste aldetik ere Maili Barberren lana Maili gaztea da, oso gaztea, 33 urte inguru izango ditu. Bere lenguaia, ikusentzunezko lenguaia oso gaztea da, eta uste dugu gustatuko zaiela edonori. Eta Blanca Eslabaren kasuan, bere olerkia
nik esango nuke olerki gutxi irakurtzen dudala, prejuizio asko dagoela olerki gintzarekin eta Blankak apurtzen dituela prejuizio guztiak eta muga guztiak. Eta aukeraketa dagoela ere, erraza, lehenengo kontaktu bat polita eta aberatsa izateko. Eta aurkezpena egin zenuten Donesteben, ezta? Bai. Zer modu joan zen? Esan behar dut, nien nintzela egon, baina tokiko ekintza taldeek aurkeztu zutela, eta oso harrera polita eta ona izan dela, sare sozialetan ere eta herri guzti hauetan garatzen ari dira eta zabaltzen ari dira eta harrera ona egiten izaten ari garela. Momentuz ez gara hasi, hurrengo astean hasiko gara, baina, hurrengo astean ez, barkatu, aste honetan. Aste honetan hasiko gara. Eta hori oso harrera polita izaten ari dela. Agenda zabala daukazue, aipatu duzun bezala, pixkat gainetik. Eta, hurrengo astean hasiko da eta noiz arte iraungo du? Lehen esan dudan bezala, 18 herritan joango gara bi aldiz. Bata, liburuarekin eta bigarrenean, edo lehenengoan, baina bi aldiz joango gara, ikus-entzunezko edo pelikularekin. Hasiko gara aste honetan, esan dudan bezala, San Adrian herrian eta asteburuan Eslaban, eta iraunduko du martxoaren bitartez. Uste dut apirilaren lehenengo astean pasatu dugula, herri asko dira, beraiek agenda ere dute, bi ekintza sartu behar izan dituzte beraien agendan, eta uste dut apirilaren lehenengo astean bukatuko dugula. Eta hauetan parte hartzeko izena eman behar da aurretik? Desberdindu dugu ikus-entzunezkoa eta liburua. Ikus-entzunezko edo pelikula ikustera etor daiteke sarrerarik gabe eta arrazoirik gabe eta izen ematerik gabe. Eta liburuekin egin dugu 12 pertsona gehienezkota, eta hau da 18 herritara joan behar dugula eta Nafarroa osoan zehar eta 12 pertsona irakurri ahal izango dute liburua aldez aurretik, baina gero hau adibidez ez dut aipatu, baina Jon Abril joango da bere aurkezpen guztietara, Blanka Eslaba ere joango da bere aurkezpen guztietara, eta horiek irekiak izanen dira, liburua eta idazlea, egilea ezagutu ahal izateko. Baina izena eman behar da, bai nire WhatsAppean, eta tokiko landagarapenetako webgunean, badauka lotura bat izen emateko. Baina, bakoitzak bere herrian galde dezala eta ez dago inolako arrazorik. Ze bada kultura herri guztietara ailegatzeko. Eta, zer da ziklo honetaz espero duzuena? Tokiko ekintza taldeek espero dutena, eta desberdintzen dut zer espero duten beraiek eta nik neuk pertsonalki espero dudan. Beraiek espero dute herri guztietara eta herri txikietara ere kultura ailegatzea. Eta erakustea, herrietan bizi garenok badugula zer esanik gure sorkuntza kulturala polita, berezia eta garrantzitsua dela, hirietakoa bezain garrantzitsua, eta plataforma bat izatea hori erakusteko. Hori garrantzitsuena da. Gero, nire aldetik espero dudana, bertako herri guztietako jendeak ezagutzea ze idazle onak ditugun, idazle eta bestelako egileak ditugun euskaraz eta erderaz, Nafarroa osoan zehar, bai iparraldean zein hegoaldean, eta agenda aberastea, herrietako agenda aberastea. Kati, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Ez zaigu ez eraztu, galdera guztiak egin dizkidazu, eskertzea dudarik ez nire partetik tokiko ekintza taldeei eta Xaloa telebistari gonbidatzeagatik, esatea 18 herri hauetako jendeari gonbidatuta daudela eta mesedez hurbiltzeko. Zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den ziklo berri hau. Esango dizuet. Mila esker. Ondo segi. Agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, giro nahasia izango dugu.
Eguraldi ezegonkorra izango dugu, hodei ugarirekin, euriarekin eta zaparradekin. Zaparradak zenbait lekuetan trumoitsuak eta handia izan daitezke. Fronteak mendebaldetik ekialdera zeharkatuko du lurraldea. Arratsaldean atertzera egingo du Bizkaia eta Araba mendebaldean, baina ekialdeko muturrean ia gauera arte ez du atertuko. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, tarteka mendebaldeko ukituarekin, eta bolada gogorrak izango dira. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira pixka bat, baina hala ere balio suabeekin jarraituko dugu. Asteartean eguraldia zertxobait lasaiagoa izango da. Goizean eguzkitsu egongo da, batez ere iparraldean. Hegoaldean behe-hodei batzuk agertuko dira. Hegoaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin, eta temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Arratsaldea aurrera egin ahala hodeiak ugaritu egingo dira, eta azken orduetan euritara jo lezake. Egunaren amaieran hego haizea indartu egingo da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Andoni Oiokirekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ondo, kaixo. Bueno, zure bigarren diska atera duzu, orain, ezta? Alienatuta izenekoa. Bai, hori da. Baina, bueno, kontatu guztu pixkat, nola definituko zenuke zure burua? Bueno, ni Andoni Oioki naiz, eta 32 urte ditut. Eta musikaz maite minduta nago, egonez musika egiten txikitatik, eta gero herriz herri gitarrarekin joan izan naiz, hemendik harat. Eta erabaki nuen, joan dela denbora bat, nire abesti propioak ere egitea eta zabaltzea, nire anbizio kreatiboa nolabait asetzeko. Eta jaso zenituen musika ikasketak? Lenguaje musikala egin nuen, txikitan, eta gero gitarra irakatsi zidaten, baina gero ja etzen talde gehiago osatzen nire herrian, eta jarraitu nuen nire kabuz. Eta zure ibilbide musikala nola izan da? Nolakoa izan da? Hasieran pixka bat kostatu zaio aurre egitea, baina gero telebistan azaldu nintzen, ETV-n azaldu nintzen hainbat programatan, eta gero herriz herri ere poliki fama hartzen joan da. Eta guain nago abentura berri honetan, non ea nire abesti propioek ere lortzen duten bultzadatxo bat. Eta zer izan da zuretzako zailena, ibilbide honetan? Niretzako zailena, bueno, kasu batzutan, kontzerturen bat ez dela hain erraza altxatzeko. Orokorrean ia beti lortzen dut, baina batzutan ez da hain erresa. Eta gero, orain, nik uste zailena ere orain etortzi behar dagoela, zeren abesti propioekin jendea mugitzea komplikatuagoa izaten da bertsioekin jendea mugitzea baina. Eta zergatik erabaki zenuen bakarlari gisa aritzea edo hastea? Bueno, beti egon da gogo bat nire barrun eta nik miresten dituen artistek ere abesti propioak zituzten. Azkenean, zu bizi zaitezke bertsioak egiteaz, baina artista modun baduzu anbizio bat zerbait gehiago lortzeko. Eta ze musika estilo jorratu dituzu zure ibilbidean zehar? Gehien bat rocka izan da, baina gero badaude hainbat estilo ezberdin bi albumetan, eta gainera nik uste pixka bat busti naizela, inkluso hain eroso ez negon estilotan pixka bat saiatzeko abesti jator bat egiten. Daude pop sensibilidadea dituzten abestiak, badago folk pixka bat, eta orokorrean euskal musika ere trikitixa eta horrelako gauzak ere badira. Eta zure lehenengo diska noiz kaleratu zenuen? Joan den urten, 2023, eta izan zen abenturatxo txiki bat, eta guain nago benetan bustitzen bigarren diska honekin alienatuta.
izugarrizko gogoa daukat jendeak entzuteko eta ea gustatzen zaien. Eta lehenengo diska honen harrera, zer moduz? Bueno, ez nuen promozionatu behar bezala. Orain ari naiz promozionatzen hobeto. Baina lagun artean eta ondo gustatu zitzaien. Eta gainera kolaborazio batzuk nituen eta jendeari atentzioa deitu zion. Eta kontzertuak egin zenituen disko? Ez nituen egin aurkezpen kontzertu asko, egin genituen 2-3 eta horretzi genuen. Eta, esan bezala, bigarren diskoa orain kaleratu berri duzu. Eta, hemen daukagu, ezta? Horixe? Aliginatuta. Eta, portada bitxia daukagu, ez? Bai, estralurtarrak dira diskoteka batean. Estralurtar punkiak eta heavyak diskoteka batean. Ideia hori otu zitzaidan, nahiko fantasiosoa naizelako. Eta marraztu du Vanessa da Silvak oso marrazkilari ona, aurrekoa ere marraztu zuen, eta hau ere egin du. Eta dago polaroid argazki baten modun gutxi gora bera pentsatuta. Eta zer da hitz joko bat alien? Bai, portada bai. Gero ja abestia per se dijoa sare sozialei buruz, eta hori, baina portada pixka bat umoretsuagoa da bai. Eta noiz hasi zinen hau prestatzen? Hau aurreko amaitu eta seitxun. Denbo guzti nago, ideia askokin dago eta nolabait asetu behar dituz bai. Bota behar dut dena. Noiz izaten duzu inspirazioa kanta hauek idazteko? Beti ez da inspirazioa, batzutan bai. Beste batzutan da, esatezu, jarriko naiz akorde batzuk itzen, ea ze ateratzen den. Eta ateratzen denak merezi badu, grabatzen zu. Eta grabatzen duzunetik zati bat bakarrik sartzen da diskan. Grabatzen duzun guztia ez da sartzen, daude ideiak atzean uzten dituzunak, eta gero daude beste batzuk, bagian beste diska baterako edo beste kontestu baten ikusten dituzunak. Eta noiz eman zenuen bukatutzat diskoa? Batenak masterizatuta zegoen. Hori izan zen, oain dela hilabete edo horrela, bai. Bukatu genuen diska eta dena ja aietu zenien nire txera fisikoan esan nuen, hau ja bukatuta dago. Eta pozik zaude. Hau ja da nire umetxoa, bai, pozik nago. Eta, musikari moduan zure burua zorrotzegia bezala ikusten duzu? Batzutan perfekzionista naiz, bai. Bino, beti ez zeatik, badakit ere topatzen adibidez abesti sentzillo baten gauza politia izan datekela. Beti ez duela zertan komplikatu izan. Baina egia da, nahi gustatzen zaizkidala musikarion frikadatxoak noizian behin sartzea abestitan, eta horretan bai pixkat exigentia naizela bai. Eta zergatik hautatu zu izenburu hau, aliginatuta? Uste dudalako gaur egunin sare sozialekin gaudela pixka bat saiatzen ez geran pertsonak izaten eta irudi hori kanpora ematen. Eta uste dut hitz egin behar nula hortaz diska batean edo abesti batean. Eta zeren inguruan hitz egiten dute abesti hauek? Alienatuta da, esan dizuan bezala, sare sozialei buruz eta hori. Eta gero adibidez nazkatutak sexismoari buruz hitz egiten du, eta persona klase partikular batez, denok gara egin baten matxistak, baina badaude persona batzuk eramaten dutela hurrengo mailara, eta ez ditugula nahi, ez gure jaitan ez inon. Gero adibidez, daude parranda abestik, sin más, minutu terdi da odatxo bat ni parrandan Donostin ateatzen nahi zen kaleei. Eta gero ere lehen aldiko maitasun abestitxoak ere badaude. Eta, denetai dago, ni soltau nahi zor. 11 abesti ditugu, ez da? Denak euskeraz dira? Bat gazteleraz da. Nire arrebarekin egin nuen gazteleraz eta horrela atera zen. Eta gero badut beste bat iparraldeko lagun batekin egin dudana eta hor zatitxo bat frantsesez dauka.
Eta estilo nahasketa berezi hori ere nabarituko dugu diska honetan? Bai, nik uste baietz, daude bossa nova dago, baladatxoa daude, heavya dago, disko musika ere badago, eta folk pixka bat, orduan, denetarik pixka bat nahaztuta, eta egin dezakegu marmitako musikal polit bat. Eta ze kolaborazio izan dituzu? Bueno, egon da nire arreba, Ainhoa, orain Mexikotik dabil, hor dordokak salbatzen edo, baina egon da nire arreba Ainhoa dago bi abestitan, Te llevo en volandas eta Imperfektuak, biak elkarrekin egin genituen, letra elkarrekin egin genuen, eta gero dago Julie Gold, iparraldekoa Magia abestian, eta Ander Garitas rapeatzen Te llevo en volandas abestian. Eta, bueno, esan duzun bezala, diska honetan promozio handiagoa egingo duzu, ezta? Bai, oraingoan gehiago busti naiz. Orain pentsatzen dut beharrezkoa dudala promozio on bat egitea, jendeak ikus dezan eta entzun dezan. Horrela gehiago publiko handiagorengana iristea badaukat. Eta hasia zara ja aurkezpen kontzertuekin, ezta? Non egona zara? Bai, eman dugu bat Bilbon, Kafe Antzokiko Kutxa Beltzian, gero ostegunean eman genuen bat Dabadaban, Donostian, eta orain bederatzi, ez, 10ean daukagu Atarrabiko jaitan, 15ean Gasteizen Parral Tabernan, eta 18ean Gasteizen ere Txapeldun Tabernan. Eta momentu zer modu zarrera? Bueno, jendea etortzen ari da, hasieran beti kostaitzen da, baina nik uste dut kontzertu hauetan lortzen badugu jende pixka bat etortzea, hurrengoan igual bikoitza etorriko dela, gustatzen ari zaio etortzen ari den jendeari, hori. Nola definituko zenuke zure entzulegoa? Oso ona, izaten dire euskaldunak orokorren, eta daude adin batekoak eta gazteak. Gertatzen da, agian nire bakarkako showetatik etortzen direla batzuk ere. Lortzen baditut erakartzea horiek ere azaltzen dire. Baina ez dago fenotipo bat esateko. Rockzalea balin bada, igual gehiago etortzen da. Baina benetan ez dago, reggaetoia ere egiten dugu, dantzazalea balin bada etor daiteke ere. Eta zonaldearen inguruan, mengoak Euskal Herrikoak dira edo ere kanpokoak dituzu? Bai, gehien bat Euskal Herrikoak, bai. Nik esako nuke baietz. Kanpoko norbait ere etorri da kontzertutara, eta esan du, very good, very well, eta kamisetan bat erosi dute, bai. Eta, bueno, zer da espero duzunak diska honekiko? Bueno, nik uste dut abestiak nahiko polit batera direla, eta espero dut harrera on bat edukitzea jendearen artean, eta abestiren bat, bueno, nire finalidade, amaierako finalidadea izango litzateke, abestiren bat lortzean non jendeak abesten duen, eta abestian nire gainetik doan. Baina hori gehiegi amestea denez, esango dut, diska karrera jatorra edukitzea eta hurrengo urtetarako pixka bat karreratxoa segitzea eskaintzea niri. Eta orain epe laburrean, behin kaleratu zu diskoa, behin aurkezpen kontzertuak bukatuta, zer egingo duzu? Egingo dugu kontzertu gehiago, segurazki. Bilatuko ditut kontzertu gehiago eta berriz ere iragarriko ditut, eta gauza da, hoen diska hau jendeak entzutea eta hau haiengana iristea. Eta ni saiatuko naiz, ahalik eta lan gehiena egiten, gogor lan egiten, hori lortzeko. Beraz, momentuz ez daude hitzartuak, ez, ikusiko dugu? Momentuz data hauek lotuta, hurrengoak ikusiko. Baina nahi ditugu, bai. Bueno, Andoni, bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun. Bueno, nik uste dut polita geratu dela elkarrizketa. Ez zait beste zer bururatzen orain, etxe bertan.
Bueno, mil esker gurekin ona etortzeagatik hitz egitera, eta ea zer moduz joaten den diska berriaren harrera. Bai, espero du ongi joatia. Bueno, Eskerrik asko. zuri, ondo segi. Aio. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Poluzioz betetako hirietan aurrekin behar diogu bizitari preso gaude gure prekarietatean ez naiz moldean sartzen ez du sekula asmatzen ez dut izan nahi beste automata langile bat estadistika beste automata langile bat estadistika huts bat ez dut izan nahi prekaritatearen esklabu produkzioa paratuta ez dut izan nahi beste automata langile bat estadistika huts ez dut prekaritatearen esklabu produkzioa paratu ez dut izan nahi ez dut izan nahi ez dut izan nahi Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.